ikusgarriak jarri dozku, untzak eskenitako azkenengo kontzertu horrek hor ikusi dugu. Askotan esaten dugu, ezta, irudixak hitzak baino gehiago balixo dagoia, baina kasu honetan irudi horreiri hitzak be jartia gura dozteu, eta horretarako hemen gauz Peru Altubekin, untzako baterixa joliakin, arrasatearra. Peru, Kaixo. Kaixo, Bai. irudi horreik sekulakuak. Bai, Zela sentiu zinean zeu adibidez? ez dakit txiki geratzen zara, olako leku handi baten. Baina, bueno, babestuta eta pozik, familixan amaitxuta, eta pozik, ezin pozixak, negarta nahin gauen, baina negarra pozez, bueno, dantza behin gauen pila bat, ez dakit, oso ondo, oso gustora. Zeuen kantuak eskaini zeben, isa 3 orduko ikuskizun hola bizatikan, hori, zeuen kantuak, eta gero, hainbat kolaboratzaile oso ezagun be eduki zeben, ezta? Bai, bueno, ez gauen beste modu batera ulertzen, amaiera. Proba bide lagun eukitzugun lagunak eta referentiak, bai, ez? Askotan, referentiei keinu bat itxia importantia irutze jakulako. Eta holan fanzan, egixe esan, hori, 2 egun oso egon ginen ensaiatzen, kolaboratzaileekin, jente asko sartu gauen, aprobate zoramena izan zen. Isa egun lagun, ez da? Lanian, atzian, bai, kolaboratzen ez, baina lanian eta kolaboratzaileen laguntzaileak eta hori dana, isa egun pertsona junta ginen atzian, aprobat untzan estilua da hori, ez, handitxik itxia dana, eta baina, gustora dana oso ondo urten zen eta oso pozik izan. Momentu batekin geldiketakotan, zekin geldituko zinen? Egon ziren, momentu diferentiak, ez? Gu goitxutagaz gure abestixekin jentiak, ez? Burrumbak edo, zarata itxera. Ez gaz oitxuta, adibidez, gure referentiak izan dien, Niko Txar batekin edo alaitzetan Maider, Maix eta Ixiar eta honekin, estenatok izan, beuren abestixa jotzera eta hori izan zen, nietako momentu klabiak, ez? Proba gure referentiak izan dienak holtza gainera ekarri eta bai, eta eurakin gozatu. Eta zela izan zen kontzertuan atzeko alde hori, kamerinuan pasau zeben denpora hori, zela bizi izan zeben? Ederra, kriston festa egixe esan. Eta atzekuak badauko bere aldezkutua, ez dana ikusten eta baina, egun horretan oso politxa izan zen, dano batera, emozioak ez dakit, bertan azaleratuta duzen eta igarri zen, ospatu gauen, eta bai, politxa izan zen. Garaiz izateko berandu den, berandu izateko garaiz. Iraganari etorkizunak, odola gorritzen dio maiz. Zuri abeltze zirri borratu, ta iseluneak esan naiz zure ezpa. Peru, azkenengo kontzertuko irudi horreik eta bizipen horreik barneraketan orduan, apur bat atzera begira jarriko gara. Untza, oinala 10 urte Bilbon sortutako, ikasle lagun batzuk espero bariko, asko espero barik talde bat sortu. Apur bat, ze 10 urteko ibilbide honen ze repaso ingo zeke? Etapa diferentiak egon dio, 10 urtetan, ez? Hasierako hori bai izan zen ikasle giro baten, ikasle mugimendutik eta probate, gure egunerokotasuneko beharrei erantzuteko urten zen indar bat edo urten zen erantzun bat, eta hori izan zen trikipoteua kantolatzia, elektrotxaranga bat itxia, ez? Eta hortik urten zen untza edo bertan ezagutu ginen. Aprobat hasieran inusentetik, ez? Modu inusente baten hasi ginen gure abestixak sortzen. Erromeixa bat ingauen, hasieran, untzako lehenengo pausuak, ez? Erromeixa bat izan ziren. Eta gero aldapangora eta fenomeno horretatik buma etorri zen, momentu gogorrak beukioen itxuz, oso azkarre ikasi behar izan genitxun mundu profesional horretan eskatzen dutzuen gauzak, ez? Eta mundu profesional horrek, generalian eskatzen dutzun gauzak. Eta gero hortik aurrera poliki-poliki, urtean urtekua, kaina asko euki dugu, deskantzo gutxi, izango nuke, baina, politxa gogoratzen dut, ikasketa prozesua moduan
izendatu nik beti untza eta untzan bizitza, eta egiz esan, ikasketa prozesu batetik haratago, familia bat sortu dugula esango nuke, eta hori politxa. 18 urte zeukainean sortutako taldia, ordutik 300 kontzertu inguru eskaini dituzue, hainbat herri, hainbat txokotan. Ez dakit anekdota batekin gogoratzen zain, edo taldian dakotzuen zerbait, jo, akorrek ezai hemen, edo zeuri zehose berezik sortzen dutzen zerbait, edo... Ez dakit, anekdota mila. Ze talde hau, zaguntzak dauken gauza politxenetariko da, garela alegrantziaren adierazpen nagusien, esango neuken nire bizitzan mintzan nik ezagutzotena, orduan. Ez dakit, anekdota pila dauzkagu, hasieran gogoratzen dut zazpikatu gaztetxean Bilbon. Danok ez, baina taldeko 4 kontzertu bat emun gauela, Sevillan jantzita. Eta badaz horre, bai, baldapan gora urten eta ondion mundu inusente izate horretatik ez, urten ginen. Gero anekdota pila badaz, kanpuan, euskara jakin barik eta kriston babesa emutuzkoen lekuak, Terueleko herri batera fan 30 biztanle daukona, ez? Zoiazela nora goia, ez? Eta heldu eta kriston festa topatzia, jentia tope, gure abestixekin. Gauza batzuk nik ez nitxuna inoiz pentsauko, ez? Gero beti daz, hor nik gogoratzen ditxu beti, Euskal Herrian dazen festival desberdinak, ez? Apur bat militantziatik sortuta dienak, 14 rock bat izan aldana, 40 minutu rock bat, zuetako bai bereziak dienak, ez? Eta beti babestu gaitxustenak, kriston tratuen munduzkoenak, eta bai. Nik esango, gero 1000 anekdota da, ez? Baina ez dakit. Bai horrek. Aldapan goran buma, zela bizi izan zeben? Ez dakit, kantu hori hainbeste entzutiaz, hainbeste jotiaz, gorrototzera jau zinain, ez, uste berriz ja dizkidetu zareia kantu egin zela? Gorroto ez dakit. Gorroto ez, kantzau batez be, lagunekin urten, parrandan urten, eta ez dixak jartzen zanian, ez? Igual bai heldu gara horrekin kantzatzera, apur bat jode hostia berriro, ez? Azkenian, ez da zure esku, salperrik da, kantzatia, ez? Baina, kantzau apurtxoa da, nik uste berradizkidetu garela, eta ni behintzak kontzertutan jotzia inoiz naz aspertu. Egiz esan jentian erantzuna zoragarrixa da, orduan jentia inpozik ikustiak ez dutu aspertzen niri behintzat. Eta aspertu ez, baina bai aukidugu, hori, kantzau edo etapa desberdinak, ez? Aldapan gorakin. Berradizkidetu behar izan gara, derrigorrez, que remedio. Zati jentek eskatuko da, eta jarraituko da bostaketa. Eta nik uste ikasi midala hori bai erueten. Eta bai. Eta zailtasunak, ze zailtasun topa dituzu mundu honetan? Asko. Zure burua ezagutzia azteko, ez? Bai, hasi ginen oso gazte eta uste duzu ezagutzen zarela, baina niri bizitza honek erakutsi duzta ezetz, eta bakoitzaren gabezia horreik identifikatzen fan, esan nahi dut, estres askoko mundua da, estres asko dauenean zure gabezia horrek geixa bazaleratzen die, ez? Zu momentu kritiko batzutan. Eta niretako zailtasun handixena hori zen da. Nire burua berregituratu, ezagutu, kontraesana gainditzen saiatu. Eta gero, evidentemente, mundu honek eskatzen dutzun exigentzia, egunerokotasunean erun biharra dana, sare sozialak, nik pertsonalki ez dut eramaten sare sozialak, ez? Baina apur bat horrek suposatzen dauena, ez? Egon beharre egunero edukia sortzen, egunero, diskuen adibidea be bai, urtero disko bat ateratzen, apur bat gaur egungo musika komertzialak eskatzen dutzun behar izan horrei erantzutia bai izan da, niretako beste gauza zail bat behar. Bizitzan etapak edukitzen ditugu, etapa bat izten dozue, itxi diozue untzan azkenengo kontzertu honekin. Zeu momentu honetan Iruñan konserbatorioan ikasten zabitz, ezta, musika ikasketak? Esan dozu bateria ikasten, bai. Ez dakit aurrera begira, momentu honetan zer dakotzen buruan? Betiko galdera, Bai, ez daukat
Ez daukat ez ebez, buruan gauza pila bat ditugu, geldirik ez dakigu egoten, baina, printzipioz nahi dut lasai, ikasten nabil, bateria jazz gradua ikasten nabil, eta nahi dut, hori bukatu, nire bizitzak gaude etapa hau itxi, eta etorri behar dena etortzi daukola, baina lasaitasun batetik, eta hori, gauzak ondo pentsautetik. Etorkizunean ikusiko zaitugu beste musika talden baten? Espero dut, baietz, espero dut, Bate baino edo geixautan, edo geixautan, espero dut, ez dakit, gixen guztoruan itxeoten gauzia da, nire bizitzan, orduan espero dut, zeo zerringo, fijo. Seguru baiet. Ez dakit, Peru, azkenengo mezun bat ikusentzule horreiri, zeuen jarraitzaile izan dian horreiri, dian horreiri, ze azkenengo mezu bialduko zeke? Mezu baten, zaila da mezu motz baten, ez? Labur biltzia dana, baina ez ebez, eskerrak emutia bide honetan gure onduan egondan jente danai, entzun gaitxun jente danai, jarraitu gaitxun jente danai, kilometruak egin ditxun jente danai, eskerrak emutia eta esati aguntza ez dela eura barik ez dela ez ebez izango, eta gu bagoia zela, ez? Nire taldekide batzuk esan nabien moduan gu bagoiaz, baina gure musika eurena da, eta aprobetxau deixiela eta disfrutatzea alik eta gehien. Jarraituko dugu zeuen kantuak kantaiken, dantzaiken eta kantorrekin ondo pasaiken seguru baietz, Peru. Eskerrik asko. Mila esker eta sorte hon, hemendik aurrerako ibilbidean be. Eskerrik asko zuei.